Ongi etorri txirrindulariak kide eta gaur ez bakarrik kide zareten guztiak, gaurko bideoa urteko azkenekoa izanik, gure ikusentzule guztiei ireki nahi izan dugulako Altsasu txirrindulari proba 127 kilometro izango zituen, lehendakari txapelketako azken aurreko lasterketa izango zen lasterketa hau, eta hortxe dituzute bi izen nagusietako batzuk, Iñaki Diaz maiot laranjarekin eta Ander Gantzabal maiot urdinarekin txapelketa honetako liderrak, eta kilometro bare bat neutralizatu eta egin ostean lasterketak irtera erreala izango zuen, eta irteratik Torres Barceló taldea oso lehiakor agertuko zela. Torres Barceló taldea guztira 6 txirrindulari izango zituela gaurko irtera lerroan, eta bideoaren lehenengo segunduetan ikusi izan duzuen bezala, gaurko lasterketak zirkuitu bat izango zuen, hasierako kilometroetan bai segamaruntza hartuko zuen lasterketak, Otxaurteko errepidea esan dezakeguna, baina Otxaurte alde errazetikan, hemen joan eta torri egingo zuten, eta gero bueltan Altsasutik pasatzean Altamirako igoera mendatea harrapatuko zuten lehenengo aldiz, eta hortik aurrera zirkuitu batean sartuko ziren, eta Altsasutik pasatzen, Urdianetik pasatzen ere, eta guztira Altamirari 8 igoera egin barko zizkioten txirrindulariek. Hasieratik mugimendu ugari, hortxe Eiser, Latorre, Cajarrual taldea ere, eta Eulen taldea ere mugimenduan sartuta zeuden, eta ikusten ari zareten bezala, kilometro azkarrak genituen, gainera 8. kilometroan tarteko helmuga bat genuen katealden segituan ikusiko duguna, hementxe tropela hurbiltzen ari baitzen katealdeko tarteko helmuga honetara, hementxe ikusten duzuenez, Aimar Aiestaran Eibar taldeko txirrindulariak erasoa botako zuen, baina zenbait esprintaria nahiko aurrean ikusten genituen, Iker Barandiaran, baitare Aritzurra, eta zirudien tarteko helmuga esprintarren lehia izango zela gaurkoan. Lasterketak ere esprintarretako aukera ematen zuen, Altamirako mendatea ondo pasatzea lortzen zuten duela 2 urte hemen Raul Rotak irabazi zuen, iaz ere mugimenduak ikusi genituen, eta hortxe lehia estua, eta azkenean Niko Agirre Elektro Alavesa taldeko txirrindularia izango zen garaipena lortuko zuena katealdeko tarteko helmuga horretan, lehenengo puntu beroa, eta pizkanaka lasterketa zirkuitura sartuko zen, eta hurrengo kilometroetan Altamirako lehenengo igoera hartuko zuten txirrindulariak. Mugimenduak oraindik ere, eta bitartean goazen errepasatzera gaurko lasterketan zenbat txirrindulari eta zeintzuk genituen 103 txirrindulari. Lehendakari eta euskaldunen artean gaurko izango zen partaidetza txikiena izango zuen lasterketa, egia da ere dagoeneko ikasturtean sartuta gaudela, eta lasterketa ostiralez ospatzen ari zela, beraz, pixkat zailagoa da txirrindulari askorentzat, gainera kurtso hasieran lasterketara etortzea eta klasera joatea, baina genituen hemen talde ia guztiak, euskal talde ia guztiak, bertan genuen Eulen Nuk taldea 6 txirrindularirekin, Quentin Hospital, Mateo Bierz, Ekain Ajerrista, Xavier Aransolo, Paul Viven eta Inigo Izagirre, baitare Unai Esparza, baina Unai Esparzak azkeneko lasterketa hauek Estella Ilizarrako txirrindulari elkarte bezala lehiatzen ari da. Jarraian kontatuko dizuegu historia guzti hori. Bake taldeak 5 txirrindulari zituen, Erostarbe, Casado, Eneko Arrospide, Galder Bengoetxea eta Marcos Merino. Zabalgarbik 2 bakarrik zituen, eta Latorrek aldiz talde handienetakoa izango zen 7 txirrindularirekin, tartean hortxe ikusten genuen Mikel Irigoyen edo baitare Oian Goenaga, finisher taldeak
Adrià Franquesa, Daniel Artero, Iñaki Ordoki bai, Azanza, Dylan Roberto Jiménez, Pablo Carrascosa eta Dylan Besley zituen, gainera Dylan Besley lehendakari txapelketako podiumaren lehian zegoen, eta baita ere aukerak zituen maiot laranja eskuratzeko eta 23 urte zazpiko txerrinduari onena izateko lehendakari txapelketan. Aranako taldeak 7 txerrinduari zituen, Laboral Kutxa taldea hau bai handiena zela, bertan genituen tartean Aitor Agirre, Nikolas Alustiza, Iker Barandiaran, Daniel Casais, Iñaki Diaz, Ander Ganzabal, hauek bi txapelketako liderrak, Luis García, Aileatz Laza, Iker Mintegi, Iñaki Murua, Maxim Renon eta Unai Zubelia guztira hemen 3 txerrinduari profesionalak izango dira gutxienez hurrengo urtean Euskaltel Euskadirekin. Ibar taldeak 3 txerrinduari zituen gaurkoan, Mikel Pérez, Eobanos, Jokin Amorrosta eta Imar Aiestaran. Eixarrek 7 txerrinduari, berriz ere Ben Hoolihan genuen, aste batzuk hartzen egon dela, berriz ere Ben Hoolihan Euskal Lasterketetan, baitare Imanol Alvarez eta Eder Morenok postu oso ona lortu zuela Urdulizeko lasterketan, eta ikusi behar dugu, gaurkoa ere gogorra bazen ere, 8 igoera zituen lasterketak Altamirako mendatearekin, ez zen mendate gorra, hemen ikusten ari zareten, nola lehenengo aldiz pasatzen ari zen tropela Altamirako mendatetik, eta ez zituen malda bat ere gogorrik, eta hortxe, bitartean ikusten dugula gainera, Galder Bengoetxea jotzen, erritmoa estutzen, bera bakarrik alde egiten. Kajarroa alea ere talde potentearekin eta sprinter taldearekin zetorren, Bertan bagenituen Mikel Morales, Mikel Uncilla, Enislao Kalauich, Hugo Aguilar, Daniel Zepa, Martxel Etxeberria, hau etxekoa, Sakanarra, bera, Ego Ruidarkaute Gaztiztarra, Alberto Fernández, Adrián Los Arcos, eta Julen Arriola Bengoa eta Guillermo Tomas Silva. Adiz, Julen Arriola Bengoak Kajarroa alea taldearekin aurreko lasterketa Baranbion ospatutako Andramari Txiki saria irabazi zuela, eta gaurko favorito nagusia, bere abiaduragatik, eta gaurkoan talde handiago bat edo talde txikiago bat iristea aurrekusten bazen ere, baten gainetik favorito nagusia Guillermo Tomas Silvako izan ziteken. Telkom taldeari dagokionez, hainbat euskaldunekin ere bagenuan, Joni Barluzea, Jon Jurio, Eder Ruiz de Balugera, Sergio López, Aimar Berango, Javier Pascual, Mikel Lizazoain, Oyer Larrañaga, Aritz Urra, Beñat Garañar eta Smison Majewski, hau poloniarra. Elektrolabesa taldeak hauek ere 3 txerrinduari zituzten, Niko eta Max Agirre, Bizkiak, eta Nart, eta Pablo Álvarez, barkatu. Anartz Cortázar Sorribaik taldearekin zegoen, eta Gonbur taldeak 2 txerrinduari egarri zituen Jon Gil eta Nil Jimeno, eta taldei dagokionez bakarra geratzen zitzaigun errepasatzeko Torres Fernando Barceló taldea. Bertan bagenituen Ismael Castaño, Diego Gonzalo, Joel Elian, Morales Hamish Trakan, Po Matarín, Johan Camilo Ayala, eta hauek ziren Torres Barceló taldea, gero txerrindulari batzuk independente, eta beti, azkenek momentuko gehikuntzak taldeei, beti, bake taldeak txerrindulari bat gehiago zuen, listaren amaieran, bertan zegoen David Puente, Eulen Nuk taldea Jose Marin zuen ere, eta, orain danak genituen hemen, independenteak ere tartean ziren, eta ikusten ari zaretenez, mugimendu asko lasterketa buruan esaldia osatu nahian, dagoeneko tropela txikitu zen, txikia zen tropela, irteratik, baina orain pixkat txikiago ikusten genuen, eta hortxe dituzute, Daniel Casais eta Beñat Carballe hotxe taldeko txerrinduaria eta laboralekoa, hortxe, lasterketa buruaren bila, bikote bat osatuz, 111 kilometro gelditzen ziren orainik ere, eta, hementxe dituzute. Esan dizuegu zenbait albiste genituela errepasatzeko, lehenengoa Unai Esparza Garinena, Lizarrako txerrindulari elkarteko txerrindulari bezala lehiatzen ari zen. Ze, araudiak horrela esaten du, Unai Esparza Portugalgo itzulia lehiatu zuen baizik azal taldearekin, baina zen estasier moduan joan. Elite izan da, fitxaketa bat izan behar zuen, taldeeko txerrindulari bezala aritu zen baizik azalen Unai Esparza, eta orain itzultzean,
tokatu izan zaio, berriz ere lizentzia berri bat egitea, elite txerrenduari bezala, ez elite guzi, baina ezin zuen berriz ere aurreko taldeko txerrenduari izan, beraz, bere etxeko kluba, betiraniko klubeko txerrenduari bezala lehiatu ditu azkeneko lasterketa hauek Euskal Herrian, Unai Esparzak eta baita ere, Eulen Nuk taldeak azkeneko 3 asteetan markatu Jose Marin Aragon aurkeztu zuen iaz 2022 urtean, gogoratuko duzue estanatuko azpitxapeldun izan zela 27ko lasterketan, bera Andaluziakoa da, aurten Kajarralearekin hasi zuen denboraldia, ez zuen bere puntua topatu eta txerrenduaritza utzi zuen, baina orain badirudi azken lasterketa hauetarako itzuli egin dela Jose Marin, baina Eulen Nuk taldearekin, eta segaman behintzat, emaitza txukuna lortu zuen, eta bere burua ikusten ari ginen, lasterketetan, ikusi behar dugu zenbateko gaitasuna duen, azkeneko lasterketa hauetan, eta zein helbururekin dator, dagoeneko profesionaletarako jauzia emateko, argudioak emateko berandu dator, baina batek dakin zenbateraino iritsi daiteke, ze txerrenduari ona da. Gogoratuko duzue, espektatuko azpitxapeldun izan ostean, urrengo astera gainera, Loinaz klasikoan ere 2. posta lortu zuen, eta momentu horretan, duela urtebete esaten genuen berarekin zuretzat, garaipena lortzeko modu bakarra da bakarrik iristea, ze egia da sprintean oso eskasi ibiltzen dela, baina aldiz, eta hori guztiz argi dago, igotzaile bezala dituen doaiak ikaragarri onak dira. Hementxe lasterketa burua osatzen ari zen, eta begira, zen lasterketa buru. Hortxe genituen Guillermo Tomas Silva, Dylan Besley, Iñaki Muruare ikusten genuen txerrenduari, eta izen interesgarriak, Iker Mintegi ere, Unai Esparza ere, Aimar Erostarbe, eta taldetxo handia, osatzen ari zena lasterketa buruan, Tropela ere ez zegoen oso urruti, hortxe ikusten dituzue txerrenduari batzuk aurrera egiten, baina hortxe, Tropela eta begira, Iñaki Diaze ere mugitu nahi zela, hortxe ikusten dugu, baina hemen Iñaki Murua erritmo gogorra jartzen ari zen, Altamiran gora, taldetxo hau interesatzen zitzaielako txerrenduariei aurrera egin nahian, eta Tomas Silva oso adi, begira, Iñaki Muruak erritmoa markatzen zuen, Tomas Silva bere gurpilera, eta atzekoek ez zuten mintzio handirik egiten hauei harrapatzeko, orain bai, Aimar Erostarbe batez ere, Iker Mintegi ere aurrera egiten ari zen tartea itxi nahi zuten, zebe txerrenduari oso arriskutsu, kilometro asko gelditzen ziren helmugarako, mendatera iristean 101 kilometro geldituko zitzaizkien, baina momentu arriskutsua, hortxe Tomas Silva erritmo markatzen ari zela, Tropela ez zegoen urrun, baina hemen zituen txerrenduariak esan bezala oso arriskutsuak ziren, eta Tropelak ezin zuen hartu hauek alde egitea. Iñaki Murua eta Tomas Silva ziren oraintxe erritmoa markatzen zutenak, eta Altamirarako 2. igoera honetan, dagoeneko mugimendu interesgarri Aritzurra ere bertan genuen, eta azkenean zirudien taldetxo interesgarri osatzen ari zela, baina tarte gutxirekin, tarte oso gutxirekin Tropelarekiko, beraz ikusi behar dugu, ea gero Altamira jaitsi ostean, berriz ere urrengo igoera hasi arte, zer nolako diferentziak ireki zitzazketen, edo Tropelak kontrolatzea zuen, egia da Tropel txikia zela, tiraka gai hartzeko, hemen laboralek txerrenduari asko zituen, Kaja Rualek ere 2 txerrenduari, Telkomek 3 txerrenduari, beraz atzean tiraka ibiltzeko jende gutxi, Eulen Nuk taldea zen txerrenduari gabekoa, baina ikusten duzuen txerrenduari gura urdinez, Unai Esparza zen, kolore berdinekin ari zela, baina ez arropa berdinarekin, eta printzipioz Unai Esparza esen txerrenduari Eulen Nuk taldekoa, beraz ikusi behar dugu, erabaki hartzen zuen David Etxebarriak, hemen txerrenduari bat izango zuten, seguro, datorre taldeak txerrenduariak zituen, pare bat, inkluso, hori da, pare bat, elektorala dezakez zuen, Finisherrek txerrenduari bakarra zuen,
eta bake taldeak bizituen, baina hortxe, bigarren ura atzean geratzen ari zen, justo Aimar Elostarbe gogor astintzen ari zenean. Erritmoa, eta Tomas Silva erreleboak ematen interesatzen zitzaion, Uruguaiko txapeldunari iasaldi honek aurrera egitea. Eta begira, orain bai tropela urrunduta ikusten genuen, eta bueno, adiz, eguneko iesaldia hau izango bazen, oso arriskutsua izan ziteken iesaldi hau, iaia handienetakoak, egia da Unai Zubeldia, edo Nikolas Alustiza, edo Julen Arriolabengoa ez zeudela hemen, baina hortxe genituen txerrendulariak, lehenengo lauak, Mintegi, Elostarbe, Silva, eta Dylan Besley, baitaren ikuste Jon Gilzela, Gomurrekoa, txerrendulari oso arriskutsuak, baitare Iñaki Murua, eta adi, oso egoera arriskutsua, eta atzean seguro norbait tiraka jarri beharko zela, baitare Ben Houlihan izen handien artean, Ben Houlihan ere faltan genuen, zertaldeko txerrendularirik ez genuen ikusten, lasterketa buru honetan, eta ikusi behar dugu nola antolatzen ziren, zegia da talde handiagia zela, baina bueno, lanerako ona izango zen, ze kilometro asko izango zituzten ordekan zirkuituan zehar, eta hemen taldetxoa osatuta, taldetxo oso interesgarria, eta orain aulastira iritsi bigarren aldiz, eskubira hartu, 98 kilometro helmugarako, eta zuzenean Altsasura egingo zuten, bigarren itzulia izteko helmugatik pasatzen ari ziren itzuli bakoitzean noski, eta ikusi behar dugu, tropelako jarrera zein zen, ze hortxe, txerrendulari desente sartu ziren, eta hortxe, La Torre taldeko Jangoenaga ere hortxe ikusten genuen, laboralek 3 edo 4 zituen, oso mugimendu ona, laboral kutxa taldearena, Telkomek ere 2 txerrendulari zituen, Dylan Besley ere Finisher taldearen alde, eta hortxe, Ruiz de Balugera, txerrendulari arriskutsua ere. Egia da, Esorbasken oso ondo hasi zuela demoraldia, gero, bueno, ez gitu hainbeste ikusi, asko lehiatu du kanpoan, egia da ere, baina bueno, ikusi behar dugu orain denboraldi amaiera honetan, azkeneko asteburu honetan, zer egitea duen Ruiz de Balugerak, ze bueno, Telkom taldearekin gauza politak egin ditu, eta ez bakarrik Telkom taldearekin, esan bezala, Esorbasken Euskadiko selekzio bezala aritu zen, eta bueno, postu onak lortu ditu, landetako bigarren etapan 9. postua lortu zuen, 5. postua lortu zuen Irungo San Pedro sari nagusian, 12. postua Guadianako zirkuituan, baina bueno, egia da DNF desente dituela, itzuletan ez duela maila ikaragarri ona eman, ikusi Madrilgo itzulia ez zuen bukatu, ez da ere Kantabriakoa, baina bueno, hortxe genuen lasterketa buruan, eta seguro lehiatzeko gogoz hementxe Aritzurra, eta baitare La Torre taldeko Nuar David Castillo atzean geratu zirela, lasterketa burutik, tropelean mugimenduak ikusi dituzue Nikolas Alustiza, Laboral Kutxa taldeko txerrenduaria eta Aritz Felia Zurmendi erasora mugitzen, baina iesaldiak dagoeneko distantzia oso interesgarria lortzen ari zen, eta hementxe duzu, esan bezala, Eixer taldea tiraka jarri behar zen, Cajarrual taldea ere hor aurrean, baina nik uste molestia ekin nahian gehien bat, eta atzerago ere, Eulen Nuk taldea antolatzen hasia zen.
Hauzan behar genuena erreakzioa tropelean, oraindik ere kilometro asko alditzen zirelako, 83 kilometro, eta zuzenean eulen nuk taldea tiraka jarriko zen, diferentzia 2:30-etik goitxi zegoenean Jose Marin, aipatutako fitxaketa lanean jarri zuen David Etxebarriak, eta hortxe talde osoarekin aukerak gaurkoan eulek nukena, batez ere, orain errelebora pasatzen ari zen txerrendulariarena, Inigo Elzagirre esprintean txerrendulari azkarra egia da bere demoraldi onena ez duela egiten ari, baina beno, txerrendulari azkarra da, aukerak izan dituena, Zumaian bai demoraldi aseran postu ona lortu zuena, eta gauzak ondo egin zitzazkena gaurkoan, baina arriskua eulen nuk taldeak erritmoan gogortzen zuenean, tropela begira, guztiz txikitzen zen, egia da jetxera tarteak diruditenak baino handiagoak izaten direla, baina esan bezala albistea zen tropel buruan eulen nuk taldea tiraka jarri zela, hortxe Ekaina Herristarekin, tarte bolita zuten iesaldiko txerrendulariak, eta reakzio argia eskatzen ziren tropeleko txerrendulari, ze bestela, esan bezala, aurrean txerrendulari oso onak zeuden, eta taldeak antolatzea, eulen nuk taldea aparte, Eiser taldea ere, espero genuen aurrean ibiltzea, baina begira, eulen nuk taldeak agian erritmo gogorregia, edo, pixkat, despistatuta harrapatu zituen tropeleko txerrendulari batzuk, eta tropelean haustura, eta hau bai, ez zela positiboa lasterketa tropel buruko txerrendularientzat, zekeroz eta talde gehiago izatea laguntzarako, momentuz inor agertu ezen arren, Eiserrek bai ardura pixkat hartu nahi izan zuela, baina orain ez genuen ikusten Eiserreko txerrendularirik aurrean, eta begira, 3-4 taldetxotan zatituta tropela, ez genituen liderrak ikusten, liderrak ere hortik beharko zutelakoan, bai Ander Ganzabal, baitare Iñaki Diaz, segoratu Ander Ganzabalek bai berbanduta zuela garaipena lehendakari txapelketan, ez ordea Iñaki Diazek, hortxe kalkulatu 22 puntuko aldea zuela Dylan Besleyekiko, Lucas Towers 3. postuan zegoen momentuz, baina Lucas Towers Galiziako itzulia lehiatzen ari zen, eta horren bestez berbanduta zegoen, berak ez zuela aurrera egingo sailkapenean, siakaso atzera, eta esan bezala Dylan Besley zen hautagai bakarra maillot laranja eskuratzeko, 22 puntuko aldea handia zen, baina, gehienez ere 30 puntu banatzeko zeuden, bi lasterketa hauen artean, Altsasuko hau eta Oñati proba, urrengo gunean izango zena, eta gainera goratuko duzu, zuzenean jarraitu behar izan zen dutela txerrendulariak.comen bitartez, gure YouTubeko kanalean, eta hortxe eskubira eginez, une oro jangoenak, ikusten ari ginen lasterketa buruaren atzekaldean, egia da, talde txikia izan da, bestek lan egin zezatela, hobe berarentzat, eta hemen 78 kilometro Altsasutik pasatzen, Altsasu kanpoaldetik pasatzen, eta orain berriz ere Altamira, kilometro desente zituen zirkuitu honek, 18 kilometro, baina azkenean zirkuituak egia da Altsasutik ateratzeko gune estu hori, Urdiainera bidean, mugitua zela, baina orokorrean zirkuituak Altamirako puntua zuen, puntu ero bakarra, buelta bakoitzean igo barko zuten mendatea, beste guztia nahiko erraza zen, eta hortxe, Imanol Ostarbe, Iker Mintegi, eta jendea oso ondo pasatzen ari zela errelebuetara, hortxe, Eundadi Esparza, baitare Eunda Maika Dortxalarekin, Laboral Kutsako Luis García genuen hortxe, eta hortxe, Dylan Besley, Eder Ruiz de Balguera hortxe zegoen, eta baitare Smithson Maieski, 203 Dortxalarekin, Cajarrual taldeko Alberto Fernández ere, Madrilarra hortxe zegoen, Eder Ruiz, Telkomeko bestea, Iker Mintegi, eta talde polita osatzen ari ziren, 12 txerrendularietakoa, eta pixkanaka aurrera egiten Altamirako beste egoera batean.
aldaketa tropel buruan, orain Eiser taldea genuen tiraka, hor bai aurreago ikusten genuela Ander Ganzabal, baitare aurreago ikusten genuen Iñaki Diaz, landakari txapelketako biliderrak, eta hori bai, tropela desegiten ari zen, geroz eta txerrenduari gutxiago ikusten genuen, inituen, hortxe Eiser taldea, gogor jotzen ari zela, 3 txerrenduariekin bakarrik, baina gogor jotzen ari ziren Eiserrekoak, tartea itxi nahian, esan dugu, 2:30, baina gero aldeak ez zuen askoz gehiago gora egin, ez ziren 3 minutuak ez zituen, errentak 3 minutuak lortu, eta hortxe, Eiser taldeak errelebo emango zion Eulenduk taldeari, orain Eulenduk taldeko txernuari ez genuen ikusten, maiot urdin hori Ander Ganzabalena zen, pixka desegiten, lasterketa atzetikan, aurrean ondo mantentzen ziren elkarrekin, baina atzean bazirudien mugimenduak zeudela, finisherrek ere momentuz ez zuen inor sartu jazarpenean, eta ikusi beharko dugu, beraz, lasterketa nola antolatzen zen, egia da Altamirako argazkia ez dela zuzenena beti, hortxe jende jago sartzen ari zelako orain bai tropelean, baina bueno, 30 txerrenduari gehienez ere, atzetik batzuk bazeto zen bai, eta aipatu, eta bitxikeriei, partaideen zerrendako bitxikeriei dagokionez, beti gustatzen zaigu aipatzea, iaz ere bazazen, Carpharma taldea, talde profesionala Gian bizikleta markarekin, garapen proiektu bat duela, ez bakarrik finisher taldea, baizik eta mundu zabaleko txerrendulari ezberdinei aukera eman nahi diela, eta horren bestez, zenbait txerrendulari berezi genituen independente modura, baina finisher taldearen laguntzarekin altsasu txerrendulari proba honetan lehiatzen, horiek genituen Leading Way eta Daniel Lon, bitxerrenduari interesgarri, hautaketa prozesu bat pasa ostean Carpharma taldeak aukeratu dituena, eta hauetako bati edo besteri aukera emango diena hurrengo urtean finisher taldearekin lehiatzeko iaz proiektu hori aurrera eraman zuten, eta horren bestez, Ho Yen-jin, Taiwaneko txerrenduaria, aritu da aurten finisher taldearekin, eta aurten berriz ere prozesu guztia egin dute, urtean zehar egin dute prozesua, maiatzen izan ziren hainbat txerrenduari Iruñean taldearen egoitzan lehenengo prozesu bat egiten, gero horietatik 2-3 aritu dira orain irailean lehendakari txapelketako lasterketak lehiatzen, eta iaz goratuko duzue ez bakarrik Ho Yen-ji ahaztu segidala, baitare Jan Dorenbosch, Europako pistako txapeluna zena aritu zen, eta altsasu txerrendulari proba hau irabazi zuen hain zuzen ere, oso maila ona, aurten ere finisher taldearekin eritu da, altsasun ez bakarrik, Jan Dorenboschek ere urduliz irabazi zuen, eta horren bestez aukera eman zion finisher taldeak aurten haiekin lehiatzeko, eta aurten ere garaipenak lortu ditu, hain zuzen ere Espainiako kopan, beraz postu eta maitza onak Jan Dorenboschek eman dituena, estazier modura ere ibili da Carpharma taldearekin, eta hortxe mugimendu gehiago esan dugu, Electrolabesa taldeak bakarrik 3 txerrendulari zituen lasterketan, eta horietako 2 Nicolas Aguirre, tarteko helmugako garai izandakoa, lehenengo tarteko helmuga, eta baita ere Pablo Álvarez aurrera egin nahian, tropelan atzera begira jendea, hortxe Adrián Los Arcos, inorrek ez zuen ardurarik hartzen, eta bazirudien diferentzia oso handia ez zen arren, garaipena argi eta garbi aurrean zegoela, atzean ez zegoen inolako erreakziorik, inolako asmorik benetan jendea harrapatzeko, Eiser taldea desagertuta, Eulenduk taldea ere desagertuta, ez zegoen talde nahiko handitasunarekin, ez zegoen talderik nahiko handitasunarekin aurrera tiratzeko, aurrekoak harrapatu nahian, eta hementxe, nik uste Ben Houlihan izango zela orain mugituko zena, erreakzioak honek alde ez egiteko tropel buruan, baina inolako erreakziorik benetan erritmoa jartzeko eta aurrekoak harrapatzeko. Oraindik ere kilometro batzuk gelditzen ziren, ordu bete inguru, pixka gehiago inkluso,
baina erreakzio behar handia genuen tropelburu honetan urrengo pasoan, Altamirako urrengo igoeran 46 kilometro geldituko ziren, orain berriz ere Eulen Nuk taldearen erreakzioa ikusten genuen, Inigo Eizagirre mugitzen ari zela, baina tarte hain handia izan da, 2:30ko tarte hori izan da, guretzat, niretzat guztiz beharrezkoa zen erasoak bilatu baino lehen, antolamendua izatea tropelburuan, hori askotan zailena izaten dela, eta aurreko txerrenduari hurbiltza gero, minutu edo gutxiagoko aldea dagoenean mendatean aukera izango da, bai, tartea murrizteko eraso baten bidez, baina 2:30ko diferentzia maneiatzea, talde batek egin barko zuen hori tropel burutik tiraka jarrita gia da, Laboralkutxa taldeko txerrenduariak edo Kajarrualekoak molestatzen ari zirela tropel buruan batez ere, baina faltan botatzen genuen, finisher taldea tiraka jartzea, sekaso hauek ere txernuari gutxi izango zituzten, Ibai Azantzaz genuen ikusten, momentuz tropel honetan, eta diferentzia badira, bat 55. Tera jaitsi zen, pixkat berago, aurreko erreferentzietan alderatuta, baina mentxe, lasterketa buruko taldetxoa Altamira igotzen, 56 kilometro geldituko zitzaizkien, beraz, 5. aldia igotzen ari zirena Altamirako mendatea, ondo ezagutzen zuten ja perfectamente ez zuela inolako zailtasunik mendate honek, baita kontuan hartzekoa jaitsira oso garbi eta zabala zela, eta horren bestez, lasaitasuna lasterketa buruan zebidea egiten ari ziren, eta atzean batzuk aurrera egin nahian, erritmoa estutzen, baina inolaz ere inorrek ez zuen lortzen, aurreko txernuari hauen gana asko hurbiltze, pixka bai, 30 segundo bera, 30 segundo gora, baina diferentzia egonkorra zain gutxi gara bera. Tomas Silvaren miserita aldaketa, diferentzia, esan bezala, 1 euro gora bere egiten ari zen, orain azkeneko erreferentzia 2 minutu eta 5 segundokoa zen, baina lasterketa buru honetan diferentzia alde batera utzita, lasaitasun handia ikusten. Genuen bazekiten erritmo honekin jarraituta tropelak lan handia egin barko zuela, eta zaila zela, tropel horretan, tropel txikia zela, talde asko errepresentatuta zeudelako gainera lasterketa buruan, zaila zen beraz tropel horretan mugimendu argiak ikustea, lan egitearen alde eta diferentzia txikitzearen alde, beraz hemen lasaitasuna mantentzea zuten oberena, esan bezala, Luis García, Iker Mintegi eta Iñaki Murua Laboralkutxarentzat, Jaima Erostarbe baketaldearentzat, Alberto Fernández eta Tomas Silva Kajarrualea taldearentzat, Oian Goenaga beti atzekaldean, beti azkeneko ikusten duguna La Torre taldearentzat, Telkom taldearentzat, Eder Ruiz Balugera, Gasteiztarra,
eta Smithson Majewski, poloniarra, baita finisher taldeko Dylan Beasley, John Hill, Gomur taldekoa, eta nik uste denak eta Unai Esparza, Lizarra txerrendubari elkarteko txerrendubaria, horiek ziren, eta begira, profesionalak ere animatzen direla noizbait afizionatuen lasterketak ikustea, eta hortxe, tontorrean baita Ibon Ruiz, Karfarma taldeko txerrendubaria genuen 12 txerrendubariak, hori da, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12 txerrendubari genituen lasterketa buruan, 12 txerrendubariak ondo antolatzen ari ziren, 5. igoera gaindituta, eta bire, zela zaitasuna zegoen lasterketan, hementxe, jetxiera honetan, Ede Ruizek txisa egiteko tartea hartuko zuela, gero hartuko zigun, ez zitzaiola errazatera, jetxiera zegoela asko despistatu nahi, eta lasaitasunik hartu gabe, ez ziola txorrotarik mari, eta horren bestez, saiatu bai, baina ezin izan zuen txisaik egin, eta, honek bai argi eta garbi erakusten zuela lasterketa buru honetan lasaitasun handia zegoela, jende arreleguetar pasatzen ari zen, ondo ulertzen ari ziren, eta guztiz kontrakoa tropel buruan, 51 kilometro gelditzen ziren orain, helmugatik pasatzen ari zirenean, hau ere abantaia zen txerrendubari guztientzat, baina batez ere hauentzat, ze garaipena lehiatzekotan, hainbatetan eta hainbatetan ikusi zuten nolakoa zen helmuga, beraz ondo ikasita, nola jo eta nun jo, Ikerminteik batez ere ondo azekien, nun jo Ikerminteik seguro jakingo zuela, nun zegoen zulo bakoitza, zulo desente zeudela. Altxos barraz dugulako Ikermintei klaber, gainera bere azkeneko lasterketa izango zena, bai Laboral Kutxa taldearekin, bai afizionatu mailan, hurrengo urtean Euskadirekin arituko delako mintegi, eta orain bai dagoeneko badakizkigu zenbait fitxak eta hurrengo urteari begira, zeintzu pasako diren profesionalitara, esan bezala, Iker Mintegi edo Unai Zubeldia edo Nikolas Alustiza Euskadirekin, ez dugu ordea Ander Ganzabal ikusiko, ez da ere Iñaki Diaz ikusiko Laranjas jantzita, Kajarroa Lalean badakigu Jaume Guardiño eta Samuel Fernández aurrera pasako direla, hau da profesionalak izango direla Kajarroa RGA taldearekin. Momentuz konfirmatu gabe zer pasako den Julen Arriola bengoarekin eta Tomas Silvarekin, biek onartu digute, egoera ez dagoela asko bere alde, finisher taldean badakigu Diego Uriarte, Unai Aznar eta Hugo Aznar profesionalak izango direla, eta pixkat zalantza zer gertatu ote ahalko den Pablo Carrascosarekin, merituak egin dituela, eta onartu digu Pablo Carrascosak aukerak dituela, profesional kontinental mailako taldeen gandik, ez bere Eskerfarma taldearen gandik, baina bai beste atzerriko talde batzuen gandik, baitare Jan Dorenbosekin, aurretik aipatzen genuen txerrendubaria, zer egingo duen hurrengo urtean, egia da, hurrengo urte olimpikoa dela, Parisen izango direlako joku olimpikoak, eta Jan Dorenbosek, Europako pista txapelduna izan da, eta pistako txerrendubaria oso ona izan da, seguro, nahiko duela pistari gehiago behiratzea hurrengo urtean, joku olimpikoak prestatzeko, eta lasterketan bitartean, eta jarretuko dugu errepaso honekin, lasterketan bitartean ikusten dugu mugimenduak zeudela tropelean, eta taldetxo bat abitu zela, eta tartean Unai Zubeldia, Ibartarra, Laboral Kutxa taldeko txerrendubaria aurrera egiten, baitare Inigo Elzagirre, baitare Diego Ruiz Arkaute, ondo aritu dela, denboraldi osoan zehar, Diego Ruiz Arkaute, taldearentzat beti lan egiten, eta orain batez ere bere forma fisikoa fintzen ari zela, ze honek helburu argia du aurten Espainiako zikloros txapelketak Euskal Herrian izango direnean garaipena bilatuko duela zikloslari bikain bezala estatuko 27ko txapelketan ziklolosean, eta beraz aurreko urteetan
topa marren ondo sartuta, iaz laugarren izan zala biken, seguro helburu hori izango zuela, eta hemen erreakzio gehiago, Jokin Amorrosta, Eibar taldeko txirrenduaria, Galder Bengoetxea, Bake taldekoa, eta baitaren Nikolas Alustiza, Laboral Kutxa taldeko txirrenduaria, tropelean ez egun entendimendurik haien artean, eta tartean Laboral Kutxak argi eta garbi jarri zituen bere bitxerrenduari indartsunetakoak, behintzat atzean gelditzen zirenetakoak, liderrak pixkat ahaztuta erasora pasako zirela, baitare Jokin Amorrosta presentzia ematen Eibar taldeari, momentuz ikusi gabe genuela talde hori, hasieran bai Aimara iztaran erasora, baina gutxi gehiago, eta hortxe taldetxo interesgarri bat osatzear zegoela jazarpenean, ikusi dugu baitare nola taldetxo bat aurrera egin zuen, laukote batek aurrera egin zuen, hortxe ikusi ditugu, ez dugu aipatu, baina ikusi ditugu Hugo Aguilar, Ibai Azanza, Ailet Laza eta Nil Jimeno, eta hori, lasterketa burua, aipatutako laukote hori, eta hemen batzear zegoen, 10-15 kote hau, eta tropela orain bai. Guztiz deseginda, txerrenduari oso gutxi eratuko ziren tropel buruan, eta horrek esan zuen, aurretik zegoela garaipena seguro, nesta gogoratu, lasterketa buruan ez genituela liderrak, guztiz kontrako, tropelan, azkeniko tropel honetan, lehendakari txapelketako liderrak genituela, Ander Galzabalentzat egoera erosoa, ze berak dagoeneko garaipena zuen, orokorrean, sailkapen orokorrean, baina 23 urte zazpiko sailkapenean, Iñaki Diazek 22 puntutako margina zuen Dylan Beasleyekiko, baina hemen Dylan Beasley genuen, eta hautagai serioa genuen garaipena lortzeko, txerrenduari azkarra dela erakutsi digulako urte osoan zehar. Lasterketa burua, 6. aldiz, mendatea harrapatzen, orain azkeneko aldiz egingo zuten zirkuitua, eta berriz ere Altamira igotzean, 7. igoera egingo zuten, jetxi olastitik berriz ere Altsasura itzuliko ziren, baina Altsasura iritsi baino lehen berriz ere 8. igoeraria ekingo zioten, beraz, bi igoera jarraian lasterketa izteko, eta gero 8. gainitu, olastira jeitsi, eta Altsasuraino helmugaraino azkeneko tontorretikan helmugara 6 kilometro besterik ez zituzten izango txerrenduariak, beraz, azkeneko kilometroiek zerraragarriak izango zirelako, eta 7. eta 8. igoeretan bai erasoren bat aurreikusi genezaken lasterketa buru honetan. Eta pixkat amaitzen, aipatu nahi genuen tarte horretan, aipatu nahi genituen, txerrenduari batzuk oraindik ere ikusteke dagoela zer pasako den. Egia da hurrengo urtera begira afizionatu taldeak dagoeneko mugitzen ari direla, eta juniorrak fitzatzeaz aparte, izan dituzten juniorrak, eta hortan batez ere Eulen Nuk taldeak lan ona egin du, eta txerrenduari oso interesgarriak fitxatu ditu, eta oso onak, baitara Laboral Kutxak, esan genezake junior mailako txerrenduari onenak fitxatu dituela, baina bloke bezala eta etorkizunera begira bezala Eulen Nuk taldeak oso fitxaketa onak egin ditu gipuzkoarrak, guztiak edo gehienak behintzat, eta ikusi beharko da Eulen Nuk taldea, zurrumurrua dago ere Elektrolabesa taldea garatu nahi duela bere proiektua, eta taldea asko indartu nahi duela, hori ikusi beharko da, eta esan bezala txerrenduariak mugitzen ari dira, ikusi beharko da nun gelditzen dira Bake taldeko txerrenduari guztiak, filialek seguro talde honetako txerrenduari interesgarrienak hartu nahiko dituztela, Aima Erostar bebera, hemen lasterketa buruan dugun txerrenduaria, baita ere Xabier Cerro, lehenengo urteko txerrenduaria izanik demoraldi bikaina egin duena, Alex Diaz ere jarraituko du, konfirmatu dugu, eta ikusi beharko da ze taldera joaten den, baina esan bezala, txerrenduari desente geldituko dira Bake taldetik kanpo, eta nora joango diren, eta taldeak nola egituratzen diren, ikusi beharko dugu, adibidez Jose Marinek jarraipen ematen dion bere Eulen Nuk taldean egonaldiari, eta horren urtean haiekin dagoen, Eder Ruiz de Balugera ere txerrenduari ona izan den, filialek beti asmoa izango dute,
Eta interesgarria, azkenean, esan duguna, Ander Gantzabalek, Iñaki Diazek ez dute tokia izango afizionatutan, baina profesionaletan, euskaltelekin, baina ikusi beharko dugu, Laboral Kutxa proiektuan jarretzen ote duten, berdina Tomas Silva edo Julen Arriolamengoarekin zer gerta liteke, eta bueno, bazirudien urte hasieran, nahiko bideratuta zegoena hauek pasatzea, azkenean ez da pasako, edo badirudi ez dela pasako, eta ikusi beharko da, ea, ze proiekturako bidea hartzen duten, edo, ikusi beharko da, egoera zaila da kasu batzuetan, eta, gaurko Atenes azkeneko bideoa, eta gainera irekian, danentzat ireki dugunez gaurko bideoan, aipatu nahi ditugu ere, zenbait txirrinduari, fitxaketak ahastuta, eta gora bera guztiak ahastuta, Altsasukoa, edo batez ere, oinatikoa izango duten azkeneko lasterketa, eta hemendikan gure eskerrik onena, beroena. Guzti haiei batzuekin harreman estuagoa izan dugu, beste batzuekin ez hain zuzena, baina urteak pasa ala, txirrindularitzaren erotasun honetan jende pila bat pasatzen da, eta guztiek usten dute euren arrastoa, batzuk luzeago pasatzen dute, inkluso batzuk 11-12 urte egiten dituzte txirrindulari bezala, eskoletatik hasi eta afizionatutara iritsi, beste batzuk ordea urte gutxiago egiten dituzte, baina askok arrasto polita usten dute txirrindularitzan, eta baita ere propio eginda guregan. Batzuk aipatzekotan, eta oraindik ere batzuk badakigu zalantzan daudela, baina adibidez estimu handia diegun Unai Kueba edo Erozenak azkeneko lasterketak egin dituzte orain azken asteburu honetan, batzuk ere, Aritzurra bera, Telkom taldeko txirrindularia konfirmatu du, utziko duela txirrindularitza, pentsa, Aritzurrak merezi duela profesionaletara salto egitea, esperintor onena izan delako, ez bakarrik Euskal Herria, baita estatu mailan aurtengo denboraldian, eta txirrindularia asko guzti horiei, eta oraindik ere, pentsatu behar duguna zeintzuk diren, konfirmatuta daudenei, edo konfirmatzeke daudenei, guzti hori, baita ere, baketaldeko Mikel Agirrebeitiak baketaldearen desagerpena bainoren, konfirmatuta zuela, utziko zuela, guzti horiei gure eskerrik onena, kirol honi eman dioten guztia, modu individualean, bakarka, eta bakoitzak ale bat jartzen asko egiten dugulako, bakoitzak bere bidea, bere modura egiten duelako, bere beharrekin, bere ikuspuntuarekin, beti txirrindularitzaren alde egiten dugulako guztiok, eta esan bezala utzi behar duten txirrindulari guzti horiei gure eskerrik beroena, gure bezarkaderik handiena, badakigu nola edo ala kirol honek harrapatzen gaituela eta gehienek jarraituko dutela, kirol honi lotuta oso garrantzitsua da beti eskoletan laguntzea, eskoletan bakoitzak bere alea, ahalduen alea jartzea, eta horren bestez, proiektuak badaude, proiektu berriak, proiektu zerra batzuk desagertzen dira, baketaldea bezala, baina egia da pertsonak dira importanteena, eta beraz, badakigu oraindik ere konfirmatzeke dauden erretiro batzuk daudela, baina aipatutako horiei eta egon behar diren guztiei, txirrindulariak proiektutik gure eskerrik berbena, ez bakarrik txirrindulari bezala egindagoagatik, baizik eta pertsona bezala adierazikoagatik, denek modu batera edo bestera asko egin dute. Eta hurrengo urteara begira, eta ertzainak taldearen abestia gogoratuz, ez dira betiko garai honenak, kostatuko zaigu, ze jende gutxi ezagutzen da txirrindularitzan talderik gabeko tropela ezagutu duena. Eta hurrengo urtean ate hori irekitzen zaigu, talderik gabeko txirrindularitza ezagutuko dugu. Ez dakit nolako izango den, ez dut dalako inoiz bizi
ez dakit positiboagoa edo negatiboagoa izango den. Ez dakit juniorren apostu hori zuzenekoena den. Baina baketalderik gabeko txirrindularitzan nik ez dut ezagutu, eta zuek ez da ere seguruna. Beraz, hor zalantza handi bat gelditzen zaigu, eta ezagutu dut, bai, Eulen Nuk, Laboral Kutxa, Caja Rural gabe ez, baina Eixer gabe, bai. Proiektu askori gabeko txirrindularitza ezagutu dut, baina baketaldea bereziki Europako talderik zaharrena zena ez dut ezagutu. Beraz, hori beti pendiente eta hori beti keska, zer gertatuko ote da. Baketalderi gabeko txirrindularitza nik behintzat ez ezagutu. Eta, esan bezala ez dira betiko garai honenak. Eta hemen lasterketa mugitzen ari denean, ahastuta erromantizismoa, 7. igoeran ginen, Altamirako 7. igoeran, 124 kilometroan harrapatuko zuten gaina txirrindulariek, eta hasieratik Eder Ruiz de Balugera gasteiztarrak erasoa joko zuen, berez txirrindulari azkarra izan zitekena, eta aukerak izan zitzazkena, azkeneko sprint horretan argi zegoen txirrindulari hauek lortuko zutela garaipena, txirrindulari batzuk atzean gelditzen ari ziren, hementxe Eder Ruiz aurrean, eta atzean 8 txirrindulari gelditzen ziren, Mintegi, Erostarbe, Masienski, Silva, Esparza, Murua, Besley eta Gil, beti ere Eder Ruiz aurrean zegoela, eta Ruizek bai tarte interesgarria, 15 segundo ireki zituen, baina hortxe, Mintegi ondo pasatzen ari zen errelebora, Silva baita ere, nahi Esparza hortxe, Iñaki Murua hortxe eskopeta kargatuarekin, Dylan Besley atzera begira, Ima Erostarbe taldetxoa isten, eta begira, erasoa Dylan Besleyen. Erasoa, Britaniarra, bazekien aukera zuela maiot laranja eskuratzeko eskeneko lasterketa hauetan, eta oso erasokor ari zen egundeko iesaldian sartuta, puntuak bildu nahian seguro hori izango zuela buruan, baina baita ere beste garaipen bat eskuratzea lehendakari txapelketa honetan, 2 garaipen lortu ditu, lehendakari txapelketan eta Euskaldun txapelketan bana, eta hortxe duzu, Dylan Besley. Tontorrera iristen ari zirenean, Eder Ruiz harrapatzea lortu zuten txirrindulari hauek, eta 13 kilometro besterik ez helmugarako. Eta hortxe, zuzenean, esan dugu Iñaki Murua eskopeta kargatuta zuela, jaitsieran aurrera botako zen. Iñaki Murua eta beste txirrindulariei, beste taldei egokituko zitzaien Iñaki Murua harrapatu ahal izatea. Hortxe, lasterketa buruan, Eder Ruiz bere egindako esfortzuaren ostean atzean genuen, esan dugu, Iñaki Muruak jo zuela, baina ez zuen tartean degirik lortu, hortxe Iñaki Murua jotzen, Dylan Besley bere gurpilera, Silva tarte pixka batekin, baina danak elkarrekin, orain ordekara iristear ziren, eta beratzi txirrindulari hauek lasterketa buruan, Luis García faltan genuen, baita ere Oiango Enaga, Latorre taldeko txirrindularia, eta 3. bat, ez dudala oroitzen, Alberto Fernández, Caja Rural taldeko txirrindularia ere, atzen geratuta zegoen, baina, horiek sartzea zaila zuten, beraz, bederatzi txirrindulari hauek izango ziren lasterketa lehiatuko zutenak, lasterketa erabakitzear zegoenean, eta hortxe, Jon Gilen erasoa, Iñaki Murua erantzuten, urarekin pixkate, tantaren bat gure pantalla, gure kameran erori, eta ez zen ikusten, baina hortxe, Jon Gil, Iñaki Murua, Silva tartea izten, eta danak
Silvari begira zeuden, logikoa denez, baina hortxe tarte txiki hori oso arriskutsua izan zitekelako, Silvak ezin zuen, ez dut uste, ezin zuen, ahal zuenik ardura guztia hartu. Adi, haima erostar beri, igoeran azkenekoa ikusi genuela, txirrendulari arriskutsua da, eta azkeneko kilometrotan eraso bortitz bat bota zezakeen. Danak elkarrekin, bederatziak elkarrekin, eta orain bai, azkeneko igoera Altamirari, ez dakit erabakigarria izan ziteken, ze badakigu ez zela mendate gogorra, badakigu ere txirrendulari indartsuak zirela, eta nik uste danak elkarrekin basatzea zutela, baina mugimenduak izan barzina, eta hortxe, Iker Mintegi aurrean jartzen, erritmoa berak markatu nahi zuen, bere azkeneko kilometroak ziren afizionatu bezala, esan dugu baita, gure goraipamen handiena, usten diguten, txirrendularitza usten duten txirrendulariei, baina baita ere gure goraipamen handiena profesionaletara jauzia emango dutenak, batez ere Iker Mintegiren kasuan, txirrendulari bikaina izan dela, 4 urteetan lan handia egin duela, 3 urteetan markatu profesionaletarako jauzi hori irabazteko, garaipen gutxi lortu ditu, lehenengo garaipena aurten bertan lortu duela gainera, baina txirrendulari bezala eta pertsona bezala Iker Mintegi bikain aritu da, zezanik ez diguri arte, Aznar anaiak ere oso ondo aritu dira, eta orokorrean, pena ematen digu, profesionaletara jauzia emango dutela, bai, eta posarren gu euskaldunek tartea izateagatik, baina egia da afizionatuen mundu honetan eta tropeltxo honetan, beti maite ditugula horrelako txirrendulari eta pertsona bikainak. Iker Mintegi ez bakarrik, esan bezala, finisher, labor, elkutxa, talde guzti hauetatik pasatzen diren txirrendulariak eta gora egiten dutenak, beti berezia da eta pozgarria da, horretarako daude, profesional izateko daude, baina beti utxunea usten dute, eta hementxe, Iker Mintegi, laboral kutxa taldeko txirrendularia, erasoa jotzen, zen bakarrik bere azkeneko lasterketa, baizik eta bere herriko lasterketa genuen, Altsasu gazteen onena, eta hortxe erasoan jotzen, eta bakarrik Dylan Beasley eta Thomas Silvak lortuko zuten Mintegiren gurpiera itxastea, hortxe lan handia egiten Simon Majewski, Eimar Erostarbek ere lortzen zuten, bi hauek lortzea zeuden, bizkat kostata, baina hortxe ere ikusten genuen Unai Esparza, Iñaki Muruarekin, eta ikusi behar dugu azkeneko kilometro honetan, igoerako azkeneko kilometro honetan, taldea zatitzea zuten txirrendulariak erasoekin eta ritmo gogorrarekin, edo azkenean denak elkartuko ote ziren, Iñaki Murua tartea iztearen aldeko lanak egiten, hor laboral kutxa taldeak gehiengoa zuten, bi txirrendulari honekin, Murua eta Mintegirekin, Mintegi igotzaile ona, jeslari ona, baina errematerako txirrendulari bezala azkarrago ikusten nuen nik Iñaki Murua ikusi behar dugu zein estrategia, ze hor argi eta garbi Mintegi ez du aurrera egin, ez du jo gehiago Iñaki Murua iritzi zezan, zein Iñaki Muruak egin du lana iristeko, naizta horrekin Jon Gil, Unai Esparza eta Eder Ruiz, txirrendulari arriskutsua izan zitekena, eraman ditu aurrera. Thomas Silva erritmoa jartzen, aurpegia asko ematen ari zen Silva, eta gero esprintean, esprinte baterako bera zen favorito nagusia, baina ez dakit indar gehiegi gastatzen ari ote zen. Eta hortxe, begira, zuzenean, erritmoa aldatzen, inkluso Iñaki Muruak itxatzik hartuko zion gurpila, Thomas Silvari, Jon Gil hortxe ondo kokatuta, Eder Ruiz, txirrendulari askarra da, berez, Eder Ruiz, sufritzen, eta hortxe, noren garaipena iritziko ote zen, gogoratu, Bakek eta Eulenek orainik ere ez dutela garaipenik lortu aurten, eta boi da litzateke batez ere Bakea taldearen zara azkeneko
lasterketa hauetan bere azkeneko garaipena lortzea, ze aurten garaipenik ez, baketalearentzat, eta hori ere, arrazoi bada, desagerpenaren arrazoi bada, arrazoia ez da ekonomikoa, baizik eta esaten dutena, filialekin eta filialen formatuarekin, zinezkoa da txerrendulariak garatzea edo garaipenik lortzea, lehiakorrak izatea, beti eurak pauso bat aurrerago daudelako, hori da eman duten arrazoia, eta bueno, Telkom taldeak bai garaipena lortu duela aurten, marka bedorekin adibidez, markina lortu zuten garaipena, besteren bat lortu dute baita Raul Bastidarekin oso lehiakor ibili ziren Uztaia partean lehendakari txapelketan, Elgar Kaenarekin ere aurreko asteburuan garaipena lortu dute, Galiziako itzulian, larun batez, osea, lasterketa hau eta aurrengo gunera, baina, bueno, egia da orokorrean Telkom esa parte garaipenak lortzea zaila da, Gomurrek bai garaipena lortzen dituela, baina Gomur Burgosen filial zuzena esan gabe, Burgosen filialtzat hartu dezakegu, eta bueno, beti hor erdibidean usten duguna, eta ikusi beharko da. Azkeneko kilometro hauetan zer gertatzen den, azkeneko kilometroetan orain bai, 4 kilometro helmugarako Olastira Olasti pasata dagoeneko, eta orain bai, danak elkarri begira, lehenengo aukera, elkarri begira, eta norbaitek erasoa jotzea eta helmugara iristea. Beste aukera, elkarrekin ibiltzea, erasoak ondo kontrolatzea, ez da sprintean lehiatzea helmugan. Ikusi beharko dugu hemen Altsasuko helmuga, eta hortxe sprintean Iñaki Muruak jo zuen azkeneko kilometroen tarte txiki batekin, baina oso abiadura azkarrean zetorren hortxe taldetxoa ikusten duzuenez, eta Tomas Silva abiadura handiarekin lortuko zuen garaipena. 50 metroren faltan harrapatu zuten Iñaki Murua, eta azkenean Tomas Silvarentzat garaipena, hortxe Alberto Fernández garaipena ospatzen, taldearen aldarri egiten, hortxe Ailetz Laza hori da, eta Oian Goenaga izango ziren, Ibai Azanza, eta hauek izan ziren, Altsasuko txerrenduari probako lehenengo sailkatuak, zein Dylan Besleyek 13 puntu moztu zizkion Iñaki Diazi maiot laranjaren lehian, eraz oinatin erabakiko zen maiot laranja, hau izan zen dena, eskerrik asko zuei urte guztian zehar gure proiektuko kide izateagatik eta gure proiektuaren alde egiteagatik. Guretzat oso interesgarria eta oso importantea da zuen laguntza. Beti ere gogoratzen gaurkoa irekia denez, gure kanaleko kide egitea guretzat lana handia dela, eta horrelako gauza gehiago, bai bideo luzeak, bai motoan, eta baita ere zuzeneko gehiago egitea ahalbidetuko digula. Eta hortxe, dagoeneko argi zuena, Baranbiotik argi zuena, Ander Galzabal lehendakari txapelketako garaie izango zena. Hortxe, eguneko sailkapena, gu urren urtean itzuliko gara. Eskerrik asko, eta urren arte, izan untxa!